Ongietorri guztioi, Hego Euskal Herrian 17.000 ikaslek abiatu dute gaur unibertsitatera sartzeko proba. Gaurtik ostegunera bitarte egingo dituzte azterketak. Nafarroko hautagaien laurdenek egingo dituzte azterketak euskaraz. EAJak eta PSek astearte honetan erregistratu dute Eusko Legebiltzarrean Euskal Autonomia Erkidegoan etxebizitza merkatua bizkortzeko lege proposamena. Eusko Jaurlaritza osatzen duten bi alderdien agintari nagusien arabera, laster ikusiko dira neurrien ondorioak. Araba euskaraz ikastolen aldeko jaian eragina izan dezake Gasteizko lorazainen grebak. Antolatzaileen esanetan, Olarizuko lorategiak gaur-gaurkoz ez daude eroso eta haiek aurreikusitako baldintzetan. Lander Martínez Sumar mugimenduko parlamentaria Madrilgo Kongresuan aktualitate solasaldian izan da eta etxebizitza, lanaldi murrizketa eta euskararen ofizialtasunaz Europan aritu da hizketan besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian azken garaietako gai esanguratsuei buruz arituko gara hizketan beste behin ere. Euskara, etxebizitza edo lanaldi murriztuari buruz hitz egingo dugu besteak beste. Eta horretarako, Hamaikako platoan daukagu Lander Martínez, Sumar mugimenduko parlamentaria Madrilgo Kongresuan. Arratsaldean eta mila esker etortzeagatik. Kaixo, arratsaldean. Sumar mugimenduak 2 urte bete berri ditu, nola baloratzen duzu orain arte egin duzuen ibilbidea? Eta Hego Euskal Herriari dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan izan duzuten ibilbide edo esperientziaren inguruan, ze balorazio egingo zenuke? Bueno, Nafarroan badakizute beste esperientzia bat dagoela, badela zurekin Nafarroa esperientzia, eta hor bere bidea jarraitzen dute, harreman oso ona badaukagu beraiki, gutxienez Sumar mugimendutik, EAeko aldetik, eta astero daukagu harremana, eta hemen, parlamentari bat lortu genuen Eusko Legebiltzarran, zen guk nahi genuen emaitza, baina hala ere guk argi izan dugu, eraman nahi ditugula ideiak, eraman nahi ditugula eztabaidak Eusko Legebiltzarrera, eta uste dugu hor, lortzen ari garela, gehien bat, krisi klimatikoaren inguruko eztabaida batzuk jartzen ari garela mahai gainean, adibidez, gainera, aste honetan badago beste eztabaida bat, Euskal Sistema Produktiboaren inguruan, Eusko Legebiltzarran, eta horra proposamen asko eramango ditugu, eta baita ere guk sustengatzen dugu koalizio bat, hurrengo hauteskunde zikloetan uste duguna presente egongo dela era batean edo bestean. Eusko Legebiltzarreko emaitzak aipatu dituzu, parlamentari bat duzuetela, aurreko hauteskundeetan Ezker Konfederalaren espazioak 6 ordezkari izan zituen, 6tik baterako emaitza aldaketa hori zergatik gertatu zela uste duzu? Agian bi alderdi ezberdin aurkeztu zinetelako edo beste hainbat faktore tarteko? Argi dago, espazio berberean dauden bi alderdiek kompetentzia badute, beti emaitzak txarragoak izango direla. Bi alderdientzat eta kasu honetan gertatu zen, bakarrik joan zen alderdia, Podemos izan zela, kanpoan geratu zela, eta koalizioan joan ginenak, legebiltzarkide batekin geratu ginela ez. Horrek ere erakusketa batzuk ekartzen gaitu, ikasketa batzuk. Momentu horretan ezin izan zen posible koalizio zabalago bat izatea, baina guk zenbakiak irakurtzen badakigu eta badakigu zenolako etorkizuna izan dezakeen Ezker Konfederalak ez badugu esfortzu bat egiten koalizioak zabalenen eta sendoen egiteko ez. Beraz, kontziente gara momentu horretan, baita ere beste ezkerreko indarrak, EH Bildu adibidez, momentu espansibo batean zegoen, lortu zuen bere historiako emaitzariko berena, Eusko Legebiltzarrean, eta azkenean hor hainbat kompetentzia alde izan da, oso zaila izan zen geure proposamena eta geure ideiak hauteskundetako markoan sartzea,
baina hala ere guk beti ere oso argi izan dugu Ezker Konfederalak baduela espazio argi bateaen, hori argi geratu da azken 10 urtetan, eta baita ere uste dugu hori bueltatu daitekeela momentu batean, eta ez hori bakarrik, baizik eta ezkerreko gobernu asko sortzeko giltza izan gaitezkela. Aktualitateko kontuetan murgilduko gara orain, eta ezinbestean lehenengo jorratuko dugun gaia etxebizitza izango da. Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, azken soziometroak islatu zuen, hemengo biztanleen bigarren ardura dela etxebizitzarako sarbidea. Eta platonetan proposamen ezberdinak defendatu dituzte politikari ezberdinak, batzuek presioen kontrola, beste batzuk gehiago eraikitzea, beste batzuk jabeak babeste euren etxeak merkaturatzeko, zein izango litzateke zuen ikuspuntu edo hildoa? Lehenik eta behin ditugun eskumenak erabiltzea. Badaude bi lege, etxebizitza bi lege, Euskal Etxebizitza Legea eta Estatuko Etxebizitza Legea, eta hor badaude tresna batzuk merkatuan eskua sartzeko. Guk hori argi daukago. Merkatuan eskua sartu egin behar da, hemen ezin daiteke etxebizitza politika bat pentsatu eta politika publikoa bat pentsatu, ustez etxebizitzaren merkatua bere burua erregulatuko duela eta momentu baten prezioak jaitsiko direla. Etxebizitzaren merkatua beti trukatuta dago. Hemen jabeek eta etxe asko dituzten pertsonek eta monopolioek eta bankuek argi daukate etxebizitzaren negozioa beraientzat oso lukratiboa dela eta beti igoko dira prezioak erosleak dauden heinean, eta beti daude erosleak fondoak badaude, aberatsak diren atzerritarrak badaude, eta horrelako erraztasuna jartzen diegun negozioa egiten duten pertsonei. Beraz, horretan, gehiago eraikitza, gehien bat etxebizitza publikoak badira ondo dago, baina gehiago eraikitza bakarrik egin daiteke zentzu batekin, bata erreserbak egotea etxebizitza publikoa eta alokairuzkoa izateko, eta beste aldetik ez izateko berriro ere inmobiliarentzat negozio bat. Guk eraiki behar dugu erakunde bezala edo jaurlaritza bezala. Ez da berriro ere zorua liberalizatu eta esan inmobiliarei aizue. Hemen daukazute ez dakizen bat zoru eraikitzeko nahi duzuten prezioan saldu eta horrela berriro ere prezioak igo egiten dira. Eta gehien bat, babestu eta kontrolatu egin behar ditugu alokairuen prezioak. Hemen ezin daitekena da berriro ere igoerekin asuntoak izan, jendea etxea aldatzen berriro ere prezioak igotzen direlako, eta baita ere hor moderazio bat egon behar da. Horretarako zona tentsionatuak, horretarako deklaratu behar dira egoera bereziak dituzten lekuak. Prezioaren igoera kontrolatzere begira horixe beragoan entxepatu duzuna komentatu behar nizun, gune tentsionatuen izendapenak martxan jarri direla azken hilabeteotan, nahikoa litzateke neurri hau prezioak neurtzeko erantzun integralago bat beharko genuke beste neurri batzuetz baliatuz ere? Nahikoa ez da, baina hasiera on bat da. Hasiera on bat da esaten duelako leku horietan, leku tentsionatuetan etxebizitzarekin arazo bat dagoela. Eta horretarako neurriak hartu egin behar direla. Eta horretarako beste neurri batzuk, adibidez liberalizatzaileak ezin direla hartu. Eta horrek laguntzen du prezio batzuk kontrolatzea edo gutxienez igoera lasaitzeko. Bartzelonan oso argi ikusi dugu. Baina hemen oraindik gertatu behar dena dira badaudela jende oso gutxiren eskuetan dauden etxe asko merkatuan sartu egin behar direla prezioa jaitzeko. Eta horretarako derrigortu behar diegu. Etxebizitza hutsak kontabilizatu, zergatu behar ditugu, zerga oso altuekin, ez merezitzeko hauek hutsik izatea. Eta gero baita ere badago beste interbentzio integral bat ez duela zerikusi zuzena etxebizitzaren merkatuarekin, baina badu inpakto zuzena etxebizitzaren merkatuan dela, zer egiten dugun geure turismo ereduarekin eta nola kontrolatzen dugun geure hirietan sortzen ari den etxebizitza turistikoen merkatua. Ze horrek zuzenean inpaktua dauka auzo askotan.
Etxebizitza alde batera utziko dugu eta lan munduari buruz hainbat galdera egingo dizkizut orain. Espainiako gobernuak Yolanda Díaz Sumarreko ministroaren ministeritza bultzaturik gutxieneko soldataren hainbat igoera gauzatu ditu azken urteotan, eta honek Hego Euskal Herrian eragina izan du, baina hainbat alderdi eta sindikatuek eta bultzatzen dute gutxieneko soldata propio bat edo hori aldarrikatzen dute hemen, bizi baldintzak direla eta abar. Zuek ere hemen gutxieneko soldata propio bat izatearen alde zaudete? Gutxieneko soldata bat izatekoaren alde, bai, hori guk argi daukagu. Hemen gauza da, zenolako tresna erabiltzen dugun gutxieneko soldata propio hori izateko, ez? Hor badago eztabaida bat, batzuk proposatzen dute, estatuak duen soldata minimoaren kompetentzia transferitzea, eta gure kasuan guk uste dugu horrek afektazio negatiboa izan dezakela estatuaren orokortasunean. Azkenean, pentsatu behar dugu soldata minimoa dagoela pentsatuta txarren pasatzen duten jendearentzat, eta estatuan ezberdintasun asko daude. Egia da hori, horrek ekartzen gaituela efektu bat Euskadin badela soldata minimoa seguruenik ez dela nahikoa guk daukagun momentu honetan prezio maila eta bizitza mailarekin. Eta horretarako tresnak behar ditugula bermatzeko soldata minimo altuago bat. Hor badaukagu tresna laboralak eta guk autonomia erkidegoan lan ditzakegun tresnak, eta hoberena da eztabaida sozialaren bidez agertzea edo egotea akordio bat sindikatu eta patronalaren artean eta Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin konbenio guztietan gutxieneko soldata igotzeko. Eta horrela lortu dezakegu gutxieneko soldata bat aproposagoa hemen daukagun bizitza kosteari inguruan. Lanaldiari dagokionez, asteko 37 ordu eta erdiko murrizketa noiz indarrean sartuko zain gaude, Hego Euskal Herrian ere. Noizko kontua uste duzu izan daitekeela, berez onartuta dago, baina oraindik ez da indarrean sartu? Bai, onartuta dago ministro kontseiluan, eta orain badago negoziaketa bat abiatuta, kongresuan behar diren baiezko guztiak lortzeko. Hor badakizute, badagoela negoziaketa bat Junts alderdiarekin, dela momentu honetan inbestidura blokeko alderdietatik, arazo gehienak dituztenak, edo arazo batzuk, esango hain larria denik lanaldiaren murrizketaren inguruan, eta gero horrek ekarri hori ixten denean, hor badago tramite parlamentario bat, ez? Guk uste dugu azken 6 hilabetean aurrera joan daitekela neurri hori, espero dugu udaren aurretik edo ostean justo gertatze hau, baina egia da, denbora hauek aldatu daitezkela negoziaketak ez dituzte denbora finkoak, ez? Baina nik esango nuke, edo gustatuko litzaiake baieztatzea ia 100% 2025 urtea bukatu baino lehen lanaldia murriztuta izango dugula. Murriztuta eta dituen beste tresna guztia baita ere. Gai honi lotuta egin zenuten pasaden ostiralean ekitaldi bat Bilbon, gutxiago lan egin hobeto bizi lelopean, eta bertan hobe bizitzea privilegio batez eskubide bat izan behar litzatekeela aldarrikatu zenuten, eta lanaldi murrizketaren aurka daudeni datuekin erantzungo zinietela. Datu hori eutxita, zeintzuk lirateke datu horiek Euskal Autonomia Erkidegoari eta Nafarroari dagokionez lanaldi murrizketa honi lotuta? Bai. Hemen eta Nafarroan gutxi gora bera badago bataz besteko bat, eta dira jendak lan egiten duela bataz bestekoz 37 bat ordu. Baina bataz bestekoa badakizute nola funtzionatzen duten, eta izan daitekela nik bataz bestekoa bat bada, nik bi izatea eta zuk ez derrez, ez? Eta hori gertatzen da pixka bat datu hauekin. Guk kalkulatu egin dugu, eta EAen langileen 48ak murriztuta ikusiko zuen bere lanaldia. Behar bada ez 48 horiek 2 ordu terdi, baina murriztuta seguro 48 horiek. 151 batek mantenduko zuen bere lanaldia. Baina baita ere 148 horretik badaude 160ko kasu bat,
direla momentu honetan lanaldi partziala duten pertsona, gehien bat emakumeak. Lanaldi partziala duten pertsona hauek, behin lanaldian murrizten den momentutik, bere kontratuak izango dira lanaldi osokoak. Eta horrek kotizazioa igo egiten die. Beraz, hor ez dago bakarrik soldata hobekuntza bat, azkenean ordu gutxiago lan egiten dituzu soldata berarekin, beraz, soldata hobekuntza bat badago, baizik eta baita ere zure kotizazioaren hobekuntza bat. Eta hori da, neurri honek eragin handiagoa izango duen kasuetan. Euskarari dagokionez, aurreko asteari begiratu nahi genioke, Europan Euskara, Katalana eta Galegoaren ofizialtasunaren inguruko eztabaida bat zegoen aurreikusita, atzeratu eginda erabakia, jakin izan da Espainiako PPek Europako hainbat buruzagiri deitu ziela ofizialtasunaren aurkako defentsa hori eginez. Euskara mehatxu bezala bizi dute oraindik hainbat alderdi politikok edo nola ulertu dezakegu bestela egoera guzti hau? Beno, hemen horrelako gauzak aurrera eraman nahi direnean, beti badago alderdiren bat, gehien bat PP eta Vox, baina Vox beti ez dituzte horrelako gauzak, baina PP sartu da espiral batean, bere mutur eskuinarekin konpetentzia egiten duen, eta dibertsitatea, estatuko dibertsitatea aurkezten digun edozein neurrik, mehatxu bezala ikusten dute, baina hau ere ikusi genuen kongresuko lehenengo sesioan, bai estatu zenean kongresuan hizkuntza ofizial guztietan hitz egin ahal genuela, eta beraik egin zuten horrelako espektakulo bat honen inguruan, pasa dira 2 urte kongresuan, ez da gertatu zerrez, nik euskaraz egiten dut, nire kideak katalanez, eta beste kide batzuek galegoz, eta dena ondo funtzionatzen du, eta demokraziak ez du edozengo arriskurik. Hor gertatzen da, PPek baduela bere estatuaren errealitatearen aurkako borroka bat, eta estatu hori ez duten ulertzen enean, inoiz ez dute lortuko gehiengo bat gobernatzeko, eta hori da ikusten dugura momentu honetan. Euskararen ofizialtasun hori beraz uste duzu ikuste dezakegula Europan etorkizun ertain baten eztabaida hori urte honetan buelta daiteke Europar instituzioetara? Bai, gainera gertatu dena da prozesua atzeratu egin dela, baina ez da prozesuaren bukaera, eta nik uste dut hor Espainiako gobernuak argi duela aurrera atera duen neurri bat badela, eta lana egiten ari dela hau aurrera eramateko. Beraz, beranduago edo lehenago, baina nik uste dut ikusi algo dugula hizkuntzen erabilera Europan. Amaitzeko, etorkizunari begira jarri nahi zintuzket. Nola irudikatzen duzu Sumarren etorkizuna? Non ikusten duzu mugimendua? Hemendik 2 urtetara, Hego Euskal Herrian ere hauteskunde edo ziklo politiko berria hasten denean. Nik irudikatzen duana da, dela indar politiko bat, hainbat herri eta hirietan errepresentazioa duena, eta batzar nagusietan baita ere ez, eta baita ere indar politiko bat, aukera duela, gehiengoak sortzeko EAen ezkerreko gobernuak izan daitezen. Eta ez da bakarrik irudikapena, baizik eta gure helburua baita ere hori da. Gaurkoan, hemen utziko dugu elkarrizketa, Lander Martinez, mila esker Amaikara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Euskarari loturiko albistei dagokionez, Iruñeko udalak euskara normalizatzeko plana abiatu du PSNren elkarlanean. Iruñeko udalak urrats berri egin du euskararen normalizazio plana abian jartzeko. EH Bilduk, Geroa Baik, Zurekin Nafarroak eta PSNek babestuta oinarrizko dokumentua onartuko dute herritarren aferen batzordean eta lantalde tekniko batek hasiko du plana idazten. Helburuen artean daude euskararen presentzia handitzea udal komunikazioetan eta ekitaldietan, hizkuntza ikasteko baliabideak eskaintzea eta horretarako aurrekontu egokia bermatzea. Gainera, Euskararen Udal Kontseilua sortuko da, planaren jarraipena egiteko eta aholkularitza emateko. Administrazio publikoek bete beharra dutela hizkuntza gutxituak babesteko eta sustatzeko. Eta euskara hizkuntza gutxitua da. Eta euskara hizkuntza gutxitua denean eta hiri honetako hizkuntza denean erantzukizun bat daukagu
horren aurrean. Uste dugu akordio honek baduela herritarrekiko konpromiso bat. Bai dagoeneko euskaraz bizi diren herritarrekin, bai euskaraz bizi nahi duten herritarrekin, eta baita bere hirian, bere hizkuntza aniztasuna zaintzea nahi duten herritar guztiekin. Aitziber Kanpion euskara zinegotziaren hitzetan, euskara gizarte kohesiorako tresna bihurtu nahi da. Era berean, hizkuntza eta euskara zaintzeko tresna bat izango den bezala, uste dugu elkarbizitzarako tresna bat ere izango dela, ulertzen dugulako euskararen sustapenak ez duela inor eta ezer baztertzen, baizik eta aukerak sortu eta ugaritu egiten dituela euskarak orain arte behar beste egon ezin izan duen lekuetan egon dadin. Eta hala nola administrazioan, udal zerbitzuetan, Iruñeko bizitzan, bai bizitza kulturalean, bai merkataritzan eta bai gizartean. Udalak bere egin ditu UNESCOren eta Europako Kontseiluaren gomendioak eta euskararen alde neurri aktiboak hartzeko ardura duela azpimarratu du. 2025ko amaierarako diagnostiko amaitza aurreikusten da eta plana 2026ko hasieran jartzea martxan. Gaur ekin dute osasun itunaren aldeko mailaren 9. bilera, Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuaren ustez osasun ituna hilabete honetan gauzatuko da. Gaur, ekainak 3, osasun itunaren aldeko mailak 9. bilera egin du Gasteizko Europa Biltzar Jauregian, Euskal Osasun Sistema Publikoaren etorkizuna zehazteko akordioa ixteko asmoz. Alberto Martínez, Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak adierazi duenez, akordioa gero eta gertuago dago, nahiz eta konpromisoaren beldurra ager daitekeen zenbait eragileren artean. Martínezen arabera, akordioa lortzeko oztopo nagusia privatizazioaren gaia da. Mahai honetan, osasun, politika eta gizartarloko ordezkariek parte hartzen dute, eta orain arte Osakidetzaren etorkizunerako proposatutako 24 neurrietatik 14 jada landu dituzte. Azken bileran, lehen mailako arretaren indartze taldeak, psikologo, optiko-optometrista, nutrizionista eta osasun administrari berrien integrazioa proposatu zuen. Martínez sailburuak adierazi du profesionalek eta pazienteek adostasun zabala lortzen badute, konfiantza dutela akordio globala lortzeko. Osasun itunaren helburua da berez, Osakidetzaren etorkizuneko eredua zehaztea, arreta publiko unibertsal eta kalitatezko baten alde eta profesionalen parte hartzea eta osasun sistemaren jasangarritasuna bermatzea. Hurrengo asteetan estrategia lerro guztiak ixtea eta akordioa formalizatzea aurreikusten da. Osakidetzak pediatra bati kargu hartu dio haur bat lan ordutegitik kanpo hartatzeagatik. Zainketa aringarrien auzia lantzen duen faltan botatzen dugu plataformak salatu du Osakidetzak kargu hartu diola pediatra bati bizi amaiera prozesuan zegoen 4 urteko neskato bati asteetan lagundu ziolako goizaldean ordutegi ofizialetik kanpo bisitak eginez eta ospitaleko baliabideekin kalean egoteagatik. Ohar batean, plataformak berak adierazi du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan zaintza aringarrien egoera kritikoa dela eta baliabide falta nabarmena dagoela. Hain zuzen, salatu dute Osakidetzak etxez etxeko hartarako talde bakarra duela eta haien lanak goizez soilik egiten dela eta ez duela eskaintzen 24 orduko harta jarraitua. Plataformaren ustez, sistemaren egiturazko arazo baten sintoma da hau, gizatasunez zaintzen duten profesionalak zigortu eta pertsona zaurgarrienak sarerik gabe uzten dituen sistema dela kritikatu dute. Zehazki Eusko Jaurlaritzako osasun sailari eskatu diote publikoki zuzendu dezala zaintza aringarrien arloan diharduten profesionalei ematen zaien tratua eta aitortu dezala lantalde horien eguneroko lana. Era berean eskatu dute pediatra arloko zaintza aringarriak eskaintzeko sare publiko bat martxan jartzea, eguneko 24 orduetan eta asteko 7 egunetan arreta bermatuko duena. Radio Euskadiri eskainetako elkarrizketan Alberto Martínez sailburuari kasuaren inguruko galdera egin diote eta hainbat ñabardura egin ditu. Ukatu egin du zigorrik edo kargu hartzerik egon zenik, baina aitortu du erizaintzako arduradunek abisu bat egin zutela arreta prozesu horretan istripu bat gerta zitekeelako. Zerbitzuaren goizeko 8:00 arratsaldeko 3:00 ordutegi murriztzaz galdetuta, Martínezek adierazi du unitate hori erreferentzia unitatea baino ez dela, baina Osakidetzak 900 profesionalen sare bat duela, nahiz eta behar jakin bat dagoenean espresuki bideratutako irtenbide bat bilatu behar den.
Kirolean pauso bat aurrera, Euskal selekzioak debuta egin zuen atzo Nazioen Ligako lehen partidan eta garaipen bikoitza lortu du. 2025ko ekainaren 2 egun historikoa izan da Euskal pilotarentzat. Euskal selekzioak lehen aldiz jokatu du Nazioarteko Euskal Pilota Federazioak antolatutako txapelketa batean, zestapuntako Nazioen Ligaren lehen ekitaldian. Gernikako Jai-Alai pilotalekuan jokatutako partida, Euskal selekzioaren ofizialtasuna ospatzeko eta aldarrikatzeko une berezia izan da. Eta parte hartzaileek 7 lurraldeak ordezkatuko dituen selekzio baten aldeko nahia adierazi dute. Euskal selekzioak Frantziaren aurka jokatu du eta garaipen bikoitza lortu du. Emakumezkoen bikoteak Elaiago Genola eta Maia Goikoetxeak 15-3 eta 15-2 irabazi du. Eta gizonezkoen bikoteak Aritz Erkiagak eta Imanol Lopezek 15-6 eta 15-11. Ekitaldian hainbat kirolari eta pertsona ezagun izan dira, besteak beste Jose Angel Iribar, Jagoba Arrasate eta Tomas Goiogana. Nazioarteko Pilota Federazioak 2024ko abenduan onartu zuen Euskal selekzioaren ofizialtasuna Espainiako eta Kubako federazioen aurkako jarrerak gaindituz. Atzokoa Euskal selekzioaren debuta urratz garrantzitsua izan da Euskal kirolaren nazioarteko aitortzan eta etorkizuneko selekzio zabalago baten aldeko bidea ireki du. Lorpen handia pasako, baina gure historia, lorpen handia goak, ere etorriko dira. Araba euskarazen ikastolen jaien bideoklipa dator orain Arbasoen Zu Txikia. Ongi izan eta bihar arte. Pensar matarrek irulegiko errizkaura nola desegin zuten esklabu hartuz etxeak errez baina gutariko batek euskaraz egiten jarraitu zuen Arbasoen Zu Txikia eskutik eskura eskura igarotzen Lazarragaren poema eder desagertu ez hainbat mendez pentsalan gutziaren iztegirako zein mila berbez baina gutariko batek euskaraz egiten jarraitu zuen aurrekoen Zu Txikia eskutik eskura eskura igarotzen fusilatu zuten lau aseta Santa Isabelen gure hizkuntza ezin zen inon hitz egin galarazi zen baina gutariko batek euskaraz egiten jarraitu zuen Arbasoen Zu Txikia eskutik eskura eskura igarotzen ikastolak sortu